lehenengo zazpietan gatu berko nuen Puerto Ricon olimpiada klasifikatzeko. Eta, bueno, pentsatzen zunean, zazpi ikustezu oso gutxi, baina ikusita azkenengo urte honetan nola konpetide, nola surfa deten, eta munduko 8etan jauna izela WSL-en, nik oso posible ikustet, gogo askokin joa, eta dena nagoet. Puerto Rico hitzak, bueno, nik uste esperantza asko matei dela urte honetako ziklo olimpikoako. Asko aldatu naiz azkenengo 7 urte hauetan. Lehengo urteko ziklua oso gaizki bukaun, enitzak klasifikau, eta banekin aurten aukera bat eukiko nula olimpiada klasifikatzeko, baina ene honain seguru halko nula lortu, ez? Azkenengo urte hauetan ez ditut oso urte honak euki txapelketetan, ez ditut resulta honak atea, baina aurten egia esan da urte oso ona izan da, azkenean, txapelketa oso honak eukitut, resulta honak, eta, hain gehatzean txapelketako gogo askokin eta motibago eta nire buruan sinisten. Nik uste aldatu iten gauza izan dela konstantzia. Azkenean jarraitu entrenatzen egunero naiz eta ikusi urrutinekala helburuaz, aurten adibidez challengeretan enitzan klasifikau. Eta ikusi nuen aukera bat, dirua ahorratzeko eta gehiago entrenatzeko hurrengo urteako. Eta nik uste buru hori eukitzia jarraitzea entrenatzen egunero, gogor egunero maten, eta azkenean gero eta konstantzi gehiago lortuet, hori da lehen honekala, igual 10 olatotikan 7 ero iten itzan, 6 ero iten itzan, eta 10 olatotikan 9 naiz erortzen. Nik uste hor asko aldo dela nire surfa. Momentu hirunetan beti eukiet txapelketaz aparte surfa nire joi bezala, ondo pasatzeko momentuak. Orduan jakin dut bi gauza horiek separatzen, azkenean momentu bat iristain beste txapelketa galdu, ez dezula disfrutatzen surfia eta agobia hau itezea, ez zaizu zer ondo ateatzen. Eta, euki nun, hilabete bat hartu tabla divertibak, eta uretaz hartu ondo pasatzea. Txikitan bezala, ondo pasatzea, eta hor lortu berriro konexi hori surfakin eukietena betidanik. Beti naiz uretan, beti naiz ondo pasatzen. Txikitan lagunak inoten itzan egun guztia uretan ondo pasatzen, surfian, skatean, gelditu gabe hor, batetik beste aldatzen. Ni oso ikustet ume hori oso neska zoriontxoa zala, oso ondo pasatzezula surfa egiten, baina beti sekala buruan surfista profesionala naizula izan eta munduko honen naizula izan. Referente gehienak beti niretzako mutiak izan dira, Miriam bat izan ezik, eta ni jakin da hurrengo generazioantzat beste referente bat izela neska bezala, eta emakume gehiago daude hain, Euskadi mailan, Espainia mailan, Janire, Anete, espero dugu amendik 10 urte eta hurrengo neskak referente guztiak nixak eukitzea. Nik uste azkenengo urte hauetan Nadia asko azaldu diala. Nadia buru gogor bat, beti naizola jarraitu burrukan, gero ere beste bat pixkat tristio zehola, etzula resultabak ateatzen, eta nik uste azkenengo urte honetan profesionalo. Nadia profesionalo bat, naiz eta galdu beti burua altu eukiet. Nik uste Nadia guztiak ni naizela eta onartu inbertitutela azkenean, jakin da buru gogorra naizela, triste jartzen naizela ere batzutan galtzetenian, irabaztetenian posi jartzen naizela. Eta hori guztiak onartu besteik ez dago. Lan psikologiko asko inber izan dut azkenean oaingo Nadia aurkitzeko. Batez momentu oso txarrian egon 2020an enitzan konfianta sentitzen erekin. Azkenean ez dezu nahi askotan zure pentsamenduakin egon eta askotan mobi hartzezu, zeo zeitezu pentsamendu betatik joteko eta ikasi eta azkenengo urte hauetan asko meditatzen eta asko nire buruakin egoten, nire pentsamenduak hartzen, ikusten nola dauden eta onartut, baina, saiatu beti alde honenea ateatzen pentsamendu horiek, alik eta alde honetan, eta gero txapelketan nervioak eta hori ere asko egon naiz lantzen psikologa batekin, eta hortxe jarraitu dut eta ondo dihoa bainaz.
Jaupoko olatoa oso olatu berezia da. Azkenean ez da olatu igual bat mundu osoan, hori da zailena. Mundu guztia horre ondana, aritz askotan ondana esan digu, oso tubu berezia dela eta horrea jun berdala entrenatzea, ze ez da leku bat olakoa. Eta gauza da, olimpiadan petxetan itxaso asko dutela normalian hor. Orduan, asko jakin berda olatu hortaz, asko entrenau berda olatu hortan, eta da olatu ikaragarria. Tubo berezia da, ur garbi-garbila, mendiak atzian, eta askotan amestuet, visualizo dute bai, eta gogo askatorra juteko. Zure zona de konfortetik ateatzia ondo dago, gehiago landu, eta nik uste progreso handi bat izango zala horra iristia eta surfeatzea. Olimpiakoak nik uste esperantza berri bat sortu dula niregan behintzat, indikan surfa olimpiaetan barruan dagoela jakitia, eta batez ere eta opoko olatu baten egitea nik uste postasunare bai, azkenean ez dakau aukera asko olako olatutan surfeatzea, eta jakitia hor dagoela aukera eta olako olatu baten aldeula konpetit postasuna handia izan da. Bide luzea izan da honean iristia, ze azkenean urte asko izan dira surfeatzen txikitatik, entrenatzen, eta gora bera asko egon dira bide honetan. Haintxe bertan goian gaude, espero dugu jarraitzia eta gora gukitia. Nadia now up and riding, snap to start, looks for that next section. Surfa olimpikoa aintza momentutik honekin amestu eta geho eta hurbio ikustia ere bai nerviosa jartzen, baina saiatuko naiz lasaitzen, urtoritasun hori hobeto eramaten eta mangaz manga jun, eta suertiakin lehenengo euskalduna izan olimpiada klasifikatzen naizena. Azkenean, gure surfa ez egiten dugu olatuetan eta lasai txanda artea. Nire belaunakin konfiantza hori hartzea, lesio bat edinator, eta nik uste eskertuko etela manga gehiago ukitzia, hola nire surfa mangatik manga hobeto izangoa, ordo, goguakin nago. Oso pozik, olimpiadetako plaza lortzia egia esan da, enon espero, atzo manga pasaunean banekin ja hankaterdia barruan ekada, baina gehiago konfirmau zinean, oso pozik. Nik batez ere nahi nuen esperientzataz disfrutau, azkenean nire lehenengo mundiala da, baina, guain ja nago guztua horrengo, Orain nire eskutan daukat txoporako biletea, eta orain esan dezaket, hau egia dela, ez? Puerto Ricoko mundial honetan etorri geha, eta azkenean gauzak oso ondo jundia, eta ez dut nik bakarrik lortu plaza olimpikoa. Nire handikin elkarbanatuko bidai hau eta ametsa olimpiadetako jokotan egotia. Nire eukitzia niretzako nire aizpa txikio bezala da, orduan be eukitzia bidean kriston polita da eta handi baina egon da taitin eta nik uste asko lagunduko egula horrek handik jakitia behintzat pixkat introduzitzen pixkat hori. Eta upoko latan hola da eta asko lagunduko dugu. Eta bi hauk eukitzia bidaian oso polita izangoa eta nik uste betirako duela konexio berezi bat hirurak.